Arratsalde on eta lehendabizi eskerrik asko hemen zaudeten guztioi, eskerrik asko benetan. Iragan abenduaren 27an, milaka euskaltzale batu ginen Bilboko Miribilla kirolgunean. Euskarak premiazko duen pizkunde berriaren txinparta bat isiotzeko asmoz. Gaur berriz hemen elkartu gara. Euskalgintzaren kontseilua osatzen dugun eragileok eta baita ere euskararen normalizazioa amets duen bide honetan lagun ditugun beste hainbat kide. Iruñeko Gazteluko plaza honetatik Euskal Herri osoko euskaltzaleei dei egiteko datorren ekainaren 13an berriro ere hemen Iruñean elkartu gaitezen. Batu gaitezen denon artean pizkundeari bigarren txinparta batekin suspertzeko. Izan ere, euskararen etorkizuna jokoan den honetan, ezinbestekoa da euskaltzaleon ekarpena, euskaltzaleon ekina. Batetik, azken urteetako mundu aldaketa sakon eta bizkorrek desafio berri eta erraldoiak ekarri dizkigutelako munduko osoko hizkuntza eta hizkuntz komunitateei eta bereziki hizkuntza minorizatuei. Horiei erantzun ahal izateko premiazkoa da jauzi bat ematea hizkuntza politiketan. Baina euskalgintza eta gizartearen parte handi bat jauzi hori eskatzen ari den bitartean, euskararen etorkizuna oztopatzeko ahaleginak erauntsi betean dira. Azken boladako adibide batzuk. Ipar Euskal Herriko ikasleei azterketak euskaraz egiteko debeku zentzugabea berretsi diete. Zorionez, gaur goizean azaldu dute desobedientziaren bidea hartuko dutela. Beraz, hemendik elkartasuna azterketak euskaraz mugimenduko kideei. Nafarroan ere euskarazko irakaskuntzak atzera egin dezan hartzen ari den neurriak salatu besterik ezin ditugu egin. Edota Euskal Autonomia Erkidegoan, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan normalizazio neurrien kontra gertatzen ari den oldarraldi antolatua. Azken batean, horiek denak euskararen eta euskal hiztun komunitatearen erroko arazoaren ispilu dira. Minorizatutako hizkuntza eta minorizatutako hiztunak garela. Testuinguru honetan, behin baino gehiagotan ikusi dugu euskararen etorkizuna kinka larrian. Hileta soinuak ere ibili dira, behin baino gehiagotan gure historia garaikidean. Baina une horietako bakoitzean euskaltzaletasunak milaka jenderen era bateko edo besteko konpromisoak eman dio aurrera egiteko arnasa euskarari, euskal hiztun komunitateari. Azken hilabeteotan hainbatetan errepikatu dugun bezala, euskaltzaleon garaia da. Urteak daramatzagu euskaraz bizi nahi dut esaten, aldarrikatzen. Are, egunerokoan euskaraz bizitzeko ahalegin neketsua egiten. Baina euskaraz bizitzeko norberaren bakarkako ahaleginaz harago denon artean osatutako baldintzak behar dira. Baldintza errealak, baldintza materialak, baldintza politikoak. Hain zuzen, aldarri nagusi horren bueltan batuko gara ekainaren 13an Iruñan, Euskaltzaleon martxan. Euskaraz bizitzeko behar den dena eskatuko dugu. Norberaren erabakimenaz harago, euskaraz bizitzea posible egingo duten baldintzak. Euskaltzale antolatu gisa eskatu behar ditugunak. Eta justizia sozialean eta demokrazian sinesten duen gizarte gisa eratu eskaini behar ditugunak. Horregatik, hiru zutabetan banatuko da ekainaren 13ko euskaltzaleen martxa. Gaur gaurkoz, euskaraz bizitzeko baldintzak eratzeko ezinbestekoak diren hiru oinarri ordezkatuz. Bat, ofizialtasuna. Ofizialtasun osoa eskatuko duen zutabe bat izango da. Izan ere, euskararen normalizazioan aurrera irmo eta bermez egin ahal izateko, ezinbestekoa da euskara ofiziala izatea Euskal Herri osoan, gaztelania eta frantsesaren pare, bestelako baldintza murriztailerik gabe. Bigarren zutabea, hizkuntza politiketan eman beharreko jauzia aldarrikatuko duena. Euskarak etorkizunik izango badu, eta mundu aldaketara hauetara denetara egokituko bada, premiazkoa da paradigma aldaketa bat gertatzea. Eta euskararen ezagutza orokortzeko eta normaltasunez erabili ahal izateko baldintza errealak sortzea. 3. Euskaltzaletasuna. Herritarron ardura eta eginkizuna azpimarratu ez ezik, balioetsi egin nahi dugu zutabe honen bidez. Euskarak aurrera egingo badu, herritarron ekarpen eta ekinari esker izango da, beste garai ilun batzuetan bezala. Euskaltzaleon ekimen antolatuari esker. Era berean, uste dugu euskararen komunitatea osatzen dugunok, kezkarako eta larritasunerako motiboak ez ezik, arrotzekoak eta poztekoak ere baditugula. Besteak beste, egiturazko minorizazioari eta eguneroko milaka nekeziei aurre eginez, bizirik heldu garelako 21. mendeko lehen laurden honetaraino. Eta sentitzen dugulako badugula indarrik etorkizun bizi bat irudikatzeko eta sortzeko. Hori dela eta, aldarrikapenari forma emateko moldean festatik edango du euskaltzaleen martxak. Zutabetako bakoitza txupinazo eta pregoi batekin hasiko da eta Jon Celestino musikari iruindarrak egun horretarako sortutako doinu baten konpasean egingo du zutabe bakoitzak Gazteluko plaza honetarainoko bidea. Zutabe bakoitza zabalduko duen pankarta berriz artista batek egingo du. Iruñeko peñek erabiltzen duten pankarta horren moldean. Asisko Urmeneta, Patxi Uharte eta Malen Amenabar izango dira irudigile horiek. Zutabeak 5etan abiatuko dira Antoniutti eta Runa parkeetatik eta hirugarrena Askatasun enparantzatik. Eta helburua da 6etan hemen izatea, ekitaldi nagusia egin ahal izateko. Ez nuke hitzartze hau amaitu nahi ekainaren 13ko Euskaltzaleen martxa irudikatzen lagundu diguten kulturgileei eskerrak eman gabe. Eskerrik asko Aritz Ibáñez, Itz Iriart, Jon Celestino, Oier Zúñiga. Kontseiluan argi dugu euskarak beste pizkunderik izango badu kultur ekosistema sendo batek lagunduta izango dela. Euskarak kulturgintza indartsu bat behar duela etorkizunik izango badu. Era berean, gaur hemen, Iruñeko Gazteluko plazan egonik, ezinbestean gogoan dugu Carlos Garaikoetxea Urriza, Euskal Herriko historia garaikidean arrasto nabarmena utzi duen politikaria eta Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohia ez ezik, euskaltzale handia. Halaxe izango dugu gogoan. Amaitzeko, abiaburuko deia berritzea besterik ez. Ekainaren 13an izan dadila Iruña Euskal Herri osoko euskaltzaleen bilgune erraldoi. Elkarrekin arrotzeko eta pozteko gune bat. Minorizazioaren eta oldarraldiaren aurrean euskaraz bizitzeko behar ditugun baldintzak aldarrikatzeko eta lortzeko bidean urratsa. Azken batean beste txinparta bat euskararen pizkunde berrirako. Eskerrik asko.